Momentu honetan Uliako interpretazio zentroan daukagun behin-behineko erakusketa Atlas Donostiako Hegaztia Biagileen liburuan dago oinarrituta. Liburu hau, Arantzadi Zientzia Elkarteak Donostiko Udalarekin batera egin duen ikerketa baten ondorio da, bertan tokiko hainbat eragileek eta talde ornitologikoek hartu dute parte, voluntarioekin batera, eta egin dutena da Donostian ikusten diren hegaztien errolda bat. Orduan errolda horrekin osatu dituzte hegazti bakoitzaren fitxa, badoazela mapa batean kokatuta eta baita lamina batzuekin lagunduta. Kristinenea Fundaziotik kolaboratu dugu proiektu honetan eta aurrerapen bezala egin duguna da egutegitxo batzuk atera ditugu, eskuragarri daude Kristinenean, eta beste aldetik hain polita dira Raúl Domínguez Pazok egindako laminak, erabaki genuela erakusketa bat osatzea, pixka eta handiagoak ikusteko eta gozatu alizateko. Orduan, hartu ditugu lamina horietan agertzen dira espezie desberdinak, nun ikusi diren Donostian, eta azpian jarri diegu bakoitzaren bitxikeria bat, zozer ikasten juteko gazti bakoitzari buruz.